Bueno, hemen daukagu Jon Garaño haundi, arratsaldeon ongi etorri, eta Eduard Fernández haundi ere hemen daukagu, arratsaldeon ongi etorri, eskerrik asko. Zer moduz, Donostian, Eduard? Pues a mí me encanta siempre venir a Donostia y yo estoy feliz siempre que arribo, ho faré en català. Sí. Sempre que arribo a Donostia sempre em faig un bany a la Conxa. I avui fa una estoneta, que mira que avui fa el dia una miqueta així, i m'he posat un albornoz i m'he fet un bany. M'he banyat. Eta urduri zaude, nervioso, biharko proiekziorako eta etxirako? Bueno, jo li tinc molt carinyo en aquesta pel·lícula, m'agrada molt aquesta pel·lícula, i espero i desitjo rebre el mateix carinyo i la mateixa... que la gent li agradi tant com agrada a mi la pel·lícula. Així que una miqueta nerviós sempre, sí. Eduard, Marko izan omen da, zuk egin duzun papel rolik zailena, bereziena. Marko. ¿Cómo sería eso? El rol más difícil que has hecho hasta ahora. Jo per mi és el paper més difícil que he fet mai, més complexa, més treballat. Treballar amb el Jon i l'Aitor és una meravella, i vaig haver d'engreixar molts quilos per fer d'algú molt vell, molt gran, estava afaitat al cap, em passejava per aquí, per Donosti, amb aquesta pinta, i és un paper dels que jo porto al cor i portaré per sempre. Nik ere galdera egin egin. Bai, noski. Aizu, Eduard hemen edukita, Jon hemen edukita. Nik badaki zuzendari askorekin lan egin duzula, nolakoak dira Jon eta Aitor, zuzendari bezala? Bueno, t'haig de dir, i ho dic amb tot el cor, que treballar amb el Jon i l'Aitor per mi ha sigut una autèntica meravella, que cadascú és com és, no? I jo, el tarannà, una paraula catalana molt bonica, tarannà, és el feeling, la manera d'anar per la vida. El meu tarannà s'assembla al de la Jon i l'Aitor. Aquí quan veig gent tan famosa i tan així, jo em sento una miqueta més a gust estant amb el Jon, amb l'Aitor, i realment jo sempre dic que són, si digués una paraula de com treballen el Jon i l'Aitor, és l'elegància. L'elegància en tot, amb el material, amb els actors, tot el que he sigut molt feliç i estic molt content de col·laborar aquí i parlar en euskera i en català tots junts. Jon Garaño ere hemen daukagu. Jon, berak taranna hitza aipatu du, ez da oso hitz polita, taranna hundia dukazue berarekin, zer moduzko da berarekin lan egitea? Taranna oso hundia, molt gran, taranna molt gran. Hoxe dakit, katalan. Berarekin lan egitea izugarrizko plazera izan da, guretzako luxu bat, jasan loteria tokatu zaigu, izugarrizko lan egiten du, baina gaineare betire prest danerako, ez dakit, hoxe, loteria tokatu zaigu, ez da besteik. Loteria guri tokatu zaigu gaur zuekona etorrita. Bai, horixe, Jon, zein da bere papera? Zein da bere rola? Pelikulan? Edo bizitzan? Pelikularekin hasiko gara. Bea, Enric Marko da. Enric Marko zan konzentrazio, nazien konzentrazio eremuetan izandakoa zana, beak ez dentzun bertan izana zegoela, eta Espainiako biktimen presidentea eta bozera maila, 2005 urtean. Eta orduan, urte hartan, Benito Bermejo izeneko historiagile batek deskubritu zuen, beak beti kontatzen zuen bere esperientzia lehenengo pertsonan, eta zenbat sofritu zuen, eta bar, historialari honek deskubritu zuen etzala inoiz egon kontzentrazio kanpo batean. Eta orduan gu kontatzen dugun historia hoxe da 2005 urtean, baina baita ere hortarako iraganera jotzen dugu momentu batean, eta gero ere bai, geroko batzuk ere kontatzen ditugu. Berehala jarra dituko dugu pelikula honi buruz, Markori buruz hitz egiten Jon Garañorekin. Eduard Fernández, eskerrik asko benetan etortzegatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ikusi arte, nahi duzun arte. Hemen dago gure gonbidatua, Aitor Arregirekin batera, Marko pelikula zuzendu duena Jon Garaño. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bueno, Veneziatik pasa ondoren zinemaldira. Bai, egia zan bertan izan ginen, Venezian oso esperientzia polita, lehenengo aldiz Venezian guretzako, eta uste tarrera polita izan zuela baita ere filmak, eta orain etxean, ezta? Beti da berezia, eta horrekin ere urduri, ez pentsa. Bai, beti ere etxean erakusteak, etxeko ikusiko dute, lagunek, ezagunek, bizi lagunek. Ez dakiz zorrotzagoa, baina, bai, gehan esango nuke, baina bai, ez dakit, gero kalean arkitu behar dezu jende hori, ez da, eta igual arpegi txar bat, igual azten zaila pentsatzen ez zaila pelikula gustatu, eta holako gauzak gertatzen dira, eta orduan, ez dakit horregatik handan, edo zergatik, baina bai izaten da beti berezi. Bihar estreinatuko da zinemaldian, jende askok ikusi nahi duz, sarrerarik ez dago, sarrerak agortuta daude. Ikusmina sortu du pelikulak. Bueno, eta hori da azkenean onena, ez da, eta pozgarria. Gero, jendeak
jakin dezala, pelikula estrenatuko gala zine-aretoetan, Hori da importantea, gero zinera joatea. Osa, zinemaldia oso ondo dago, eta guri zuarezko poza emate digu, hori, ezta? Jakiteak, sarrera guztiak saldu direla, baina gero gerturatzen badira ere, guretzako oso ondo. Azkenean, zinemaldiare hori da, eskaparate bat, jendearen atentzioa pizteko, eta, lortu baldin badugu, ondo. Azaroaren 8an, oso ez baldin banago. Hori izan digute esateko, behin eta berriz, eta esango dugu. Zine aretoetan. Honenetan. Behin eta berriz esango dugu orduan, berriz ere, azaroaren 8an, Marko zine aretoetan. Noiz, esan duzu? Azaroaren 8an. Eta gero, aurrerago ere berriz esango dugu. Azaroaren 8an. Nik ere botako ez gero. Gero, beko gona naziko dizugu. Aizu, zer gustatuko litzaizuk esatea azaroak 8an jendeak ikusten duenean pelikula hori? Jendeak pelikula ikusita, zer gustatuko litzaizuk esatea? Ez dakit. Gustatuko litzaidakena jendeak disfrutatzea. Nik uste dara pelikula bat ematen duna debaterako. Ze oso personaje berezia da, ez da jende guztiaren gustukoa. Iruditzen zait askori behar bada pelikula zaila ingo zaiela. Bestatzui zaila baino personajengatik. Nik uste gero nahiko harina dela. Esate gute gure aurreko pelikulak baino harinagoa dela. Ez dakit, hola da edo ez. Baina bai ematen dula, hori, nik hau pentsatzen dut, hau zergatik nintzun, zergatik ez, zergatik nintzun gero hau, oso personaje komplexua da, eta horrek jokoa ematen du pelikula batentzako. Pista batzuk eman dizkiguzu, baina kokatuko dugu berriz ere pelikula, badakigu gezur batean oinarritzen den benetako historia bat kontatzen duzuela, nortzen Marko, zer da berak egintzuna, zeintzen gezur hori? Gezurra zan, beha kontatzen zuen bere esperientzia lehenengo pertsonan, eta orduan gezurra zan ezala baina izan, konzentrazio eremo batean, ezta? Eta guri hori oso erakarra egin zitzaigu, baina baita ere, eta batipat, behin dana jakin zenean, 2005 urtean, berak nola reakzionatu zuen horren aurrean, ezta? Ze 84 urte zituen, eta nik, imaginatzen nire burua situazio hortan, etxean geditu nukitzeke, baina, seguru. Eta beak, justo kontrako entzun, medio guztietara juntzan, telebistetara, irratitara, periodikotara, bere bersioa kontatzera, ezta? Eta orduan horrela seginen pentsatzen, zer dago hemen, ezta? Kontuen izan, 18 urte daramatzagula proiektu honekin. 2006an hasi ginen, hasieran hor erabaki zenuten horri tiratzea, ez da? Bai. Hasieran dokumental baten gisa, eta hor badakau baita ere oso historia berezia bat berarekin, ze guri ere gezurra bota zigun. Bai. Gezur bera esan zizuen zuei? Beste bat. Bueno, hola, laburru dugu pixka azkar, baina hasi ginen berarekin lanean, ja eskandalo guztia eta gero, pentsatuz behar pixkat inpaktatuan gozala, eta orduan kamarik gabe eta zer gabe. Eta egun batean esan zigun Alemanira joan gozala, ze naiz eta konzentrazio eremu batean ez egon, bai egon zela preso kartzel batean, eta hori demostratzen zuten papel batzuk lortu bat zitula, eta bertara joan gozala horien bila. Eta hori esaterakoan guk zen hori karabaten behar dugu. Dokumentala antzako oso ona izangoa. Eta bera izan genion, eta esan zigun nahiago zula bakarri jun, oso pertsonala, intimoa zala, eta ulertu genuen. Beste gezurra bat. Dena, ez hori egia zan. Hori egia zan, Juntzan. Gezurra zan, bueltatu zanean bidoi hartatik, esan zigula, beste zinegile batzukin juntzala, eta horiekin esklusibitate kontratu bat firmata zula. Hori esan zizun? Hori esan zigun. Orduan, eta ez da horri historia bukatzen. Orduan gogor gelditu ginen pixkat, harrituta zer egin, ez da? Eta xokaz eta zer egingo benekin, baina, bueno, dokumentala estrenatu zen, Ikuin Henri Marko, dokumental horren zati bat gure pelikulan dagoela orain, baina, bueno, hori beste kontu bada. Dokumentala ondo dago, eta horren zegena, bueno, utziko dugu, ez da? Eta zinemaldi honetan, 2010 urtean, beste lan batekin genbiltzan, eta aretotik eta ginen, kursaletik atera ginen, eta ara non azaldu zen Henri Marko, gure bera, butifara batekin eskuan. Barkamena eskatu zedoantzeko zerbait, baina batipat behar nahizuna berriz dokumentalaren ideia berreskuratzea, ez da? Orduan, amua hartu genuen, ez da? Eta hilabete batzutara ekarri genuen pasaira, orduan Moriarty pasaian zegoelako, eta entrevista luze baten genion, eta azkenean etzan dokumentala egin, baina, fikziozko pelikula bai. Enrik Marko inolako zalantzari gabe pertsonaia eta pertsona bitxia, orain arte gogoa genuen, ikusteko. Azaroaren 8 arte zaila egon beharko dugu, baina badugu aurrera pentso bat. 30 segundo, begira. Enrik, ¿estuviste en Flossenburg? Otra vez con eso, por favor, se lo he dicho 1000 veces. ¿Puedes aportar pruebas reales de que estuviste en Flossenburg? ¿Estuviste en Flossenburg? ¡Que sí, cojones!
Y no sé, es que, perdona, pero no sé cómo decirlo. Esto es una cosa y derribo, me parece a mí. Hemos mandado tu fotocopia de registro al campo de Flosem. Sí, les hemos preguntado si tal y como indica esa fotocopia. Pelikula Moriartytarrena, Venezian estreinaldi mundiala eta gero bihar zinemaldian estreinatuko den pelikula. Eta adituek esan dute, Eduard Fernandezen lana ikaragarria izan dela, eta hor, segundu gutxi izan badire ere ikusi da gezur hori defenditzeko bere modua, ezta? Bai, izugarria da. Egia da, grabatu genion elkarrizketa hori oso baliagarria izan dela berarentzako baita ere, ezta? Ze hortik asko hartu du, baina guk ez genuen ez da ere, ez genuen invitazio bat egin nahi. Nahi genuen gure Enric Markoa sortu nola baitz, ezta? Eta, bueno, berak sortu du, eta da, pelikula bera da. Eduarrek egiten duen lana, eta azkenean pertsonai baten historia da, eta beak gorpuzten du, eta egia esan, bagenekin oso aktore ona zela, baina pelikula egin da gero, nik uste duna baina hobea dela. Izugarria da. Baina, benetan, orain berekin egon gara, eta orain kontatxetan. Ez du bera ematen. Bai, hor ere karakterizazioa dago bere gizendu intzan, hilea moztu, bigotea utzi, bai. Horrek guztiak ere laguntzen du, ezta? Baina gero da, ititun mila keinu horiek, eta gero gaina da oso aktore bat, bueno, nik esatete, zuzendaria ere badera. Orain, korto bat zuzendu du, film labur bat, eta nik uste film luze bat ere ingo dela, ze beti dago oso kamera nun jarri, nola, zergatik indezute hau, zergatik beste hoiez, eta beti oso askarra, eta gainea beti entzuteko prest, itzeiteko prest, leheno esan dut, ez da loteria bat, loteria tokatu zaigu. Gainea, katalana da, antza pixkatere badu, benetako Markoren antza pixkatere badu, txikiare da, bueno, gauz asko. Zuek historia hau barneratzen ari zinetenetik edo, hasieratik zendukaten garbi bere izango zela, Markoren egingo zuena? Ba, nahiko hasieratik bai, eta jendeak galdetzen dugu, plan berik edo bagenun, eta izan bagenun, baina biak konparatuta, ez esan plan B, posak asori jo. Ez gehiago zan kastin ireki bat, jende helduaz, eta baina oen pentsatuz, pelikula nola dan, ia sekuentzia guztietan dagoela, eta hori, esperientzi gabeko aktore batik zama guzti hori jartzea gehiagizkoa izango zen, eta, bueno, eskerrak hor dagoen. Jon, esan diguzu 2006 inguruan hasi zinetela proiektu honetan nolazbaitere lanean, iaia 20 urte pasatu dira. Bazenuten beldur hori agian denbora gehiegi pasatu dela aurrera edo hau atemporala da? Ez, gertatu zaiguna izan da gehiago, nik uste aprobetxatu dugula momentua. Hasierako proiektua eta oraingoa behar bada oso desberdinak izango lirateke. 2006an genitun beste asmo batzuk, eta nik uste balio gula orain pelikulak gaur egungo, bueno, gaur gizartan dauden gauz askotaz hitz egiteko. Ez da asko hitzeten nahi da bain postegia edo kontortaz. Ez da, eta ordu pelikulak asko hitz egiten du hortaz baita ere. Ez da zer dan egia, zer dan gezurra, nola gauzak nazten diren, baita ere, nola danak ere gure bizitza edo makilatzen dugun, gure realitatea, eta hau sare sozialekin eta oso argi da. Esplikatzeko zain esplikatutare ulertzen du, ez da? Eta behar 2006an gai hauek, ez zira nola hain argi egongo, eta uste, nolabait, aprobetxatu dugula momentua baitare hau dana jartzeko pelikulan. Orduan, bueno, bai, ez, karo, paraleloki beste gauza batzuk iten jungea. Hori ere, etxan behar da ez gehala egon 18 urte honetan lanean denbora guztian, eta hor egondan zerbait. Ikusten dugunean pelikula bat, Xabiri gustatzen zaio bezala, beldurrezko pelikulak, pelikula hauzi izango litzake, ez dakit, drama, thriller bat, zer izango litzake? Norbaitek esan zuen geriatrikoko thriller bat. Ostras, zeona, geriatriko bateko thriller bat. Holako zerbait, baina nik uste thriller psikologikoa izan daitekela zati batzutan, nik uste komediare badula. Badu? Bai, iruditzen zaigu. Puntu batzuk edo baditu. Beste dute komedia ikusten, baina guri iruditzen zaigu situazio komikoak ere badaudela, edo, bueno, bai, sinestu nahi dugu baiet. Dramare badago, jakina, eta gero historikoare bada. Orduan, bueno, nasketa hori. Azken finean, farsa batean oinarrituta dagoen enean, hor badago komedia puntu bat, ezta? Bai, eta pelikula bea hori buruz da baita ere. Fikzio bat dela argi utzi nahi dugu, naiz eta pertsonaje real batetan inspiratuta egon. Fikzioa da orduan. Fikzioa da goitik bera, eta gaina pelikula baita ere da horri buruzko refleksio bat, ezta? Nola kontatzen ditugun historioak, zergatikan jendeak Marko sinistuzun, badagolako baita ere jendeak sinistu nahi bat, ezta? Eta baita ere biktima da, eta orduan biktimarik zenek esan, ezta? Ez duela beak hori bizi, ezta? Orduan, hor bagode beste gauza asko, ezta? Interesagarriak ite zintzaizkigunak, eta
eta kontatzen ditugu. Eta hori fikzioarena, pelikula ikusten dezutenean ulertuko zute, ez dut spoilerrik egin nahi, baina hasiera-hasieratik argi gelditzen da fikzioa dela. Eduard Fernandezen papera azpimarratu dugu, baina Natali Pozaren papera ere azpimarratuko dugu, ezta? Bai, Natali Pozarena eta nik esango nuke gainontzeko aktore guztiena ere bai, ezta? Egia da, pelikula Eduard dela, esan berak ematen duela pelikula, baina beti esaten dena, ezta? Itza etzait asko gustatzen, bigarren mailako aktore horiek edo, bueno, izena hola jarria dago, baina ez da itoso egokia iritzen, egia esan. Oso garantzitsua da, ze horiek sinesgarriak ez baldin badaude, ez dago pelikularik. Ez dago pelikularik. Eta orduan, Nataliren pertsonaia gainea oso pertsonai zaila da. Zer egiten du? Emaztea da. Emaztea. Markoren emaztea da, 25 urte gazteagoa. Eta orduan da, beraien arteko erlazioa Gezurtxoren bat esango zion da, engainatu zuen. Oso berezia da, ezta? Eta da, bueno, beak ere bere historia du pelikulan. Ez da historia protagonista, baina bai momentu batean protagonismo hartzen du nola izateko. Orduan, nola egiten duen ere oso. Eta emazte horrek badaki berak esaten duen guztia gezurra dela? Pelikula ikusi beharko zera, ezta? Ahí ba. Azarak 8. Bai, azarak 8, bai. Azararen 8 beharko dut, ze biharko sarrerarik ez dago. Ez dago. Bueno, sarrera bat badago, baina tikerik ez dago. Sarrera badago. Bai, atea badago, baina bestela ezin Azkar erantzun duen ikusten zerbait gotako zula, baina eskapatu. Jon, galdera bat orain burura etorri zaidana. Enrik Marko hilda dago, ez da? Bai, hilda dago. Bai? 101 urtekin. 101 urterekin. Baina ez da izango orain dela hainbeste, zeren zuekin izan. 2022 urtean izan, 101 urterekin, eta bai, hori ere pelikulan kontatzen da, pixka bat. Ze pelikula ez da amaitzen 2005ean, baizik eta ematen diola jarraipen bat ematen dugu historiari, ze oso berezia da gero gertatu zena. Jon, eta zuk edo zuek, zer modu dara mazue alfonbarra gorrien kontu hau, kamerak, argazkilariak, elkarrizketak? Lanan parte da, ja. Tokatzen zaizunik, nik ez dakit problemarik egia esan. Batzutan, bueno, ez dakit gehiago gustatzen zaizu, bestatutan gutxiago. Egia esan, normalean urduritasunez, estrenokin kointzitzen dutelako, ezta? Edo sarai banaketa baldin badago, eta orduan hori dana pasatzen duzu pixkat, urduritasun askorekin, baina adibidez nik ez dakat traje bat jartzeko inungo arazorik eta olakoik ez dakat. Zuk ez duzu horrek zer esan nahi du, zure kideren batek agian elan bueno, batzutan beti daude batzuk, ez da? Bai, batzuk. Nire Moriartikoen artean ez, osea, hori deni gustatzen zaigu, hobeto esan da, baina bai, badaude lankide batzuk ez zaigu gustatzen, beti da.